kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur maiatzak 17 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Maite Lasarte izango dugu Aslanatik datorrena. Pasain asteburuan Latxa Arrazako aharien enkantea ospatu zuten Gorritin eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1973an Lehen Mundu Gerrako hilak omentzeko monumentuan ekintza egin zuten Baionan. Urte batzuk geroago, 1982an, 4 preso politiko kurdu hil ziren bere buruari su emanda, belauniko eta elkarri eskutik eutsita. Egun berean baina, 1987an, 6 preso palestinarrek Gazako espetxetik ihes egin zuten, komuneko leihotik barrak moztuta. Eta bukatzeko, 2015an, herri harresia egin zuten 100 lagunek Gasteizen, atxilotu nahi zituzten 3 gazterekin elkartasunez. Gaurko eta asteburuko agenda ikusiko dugu. Ostiralean, batetik, plazara Euskara Erdigunera kooperatibaren aurkezpena egingo dute Laban arratsaldeko 7etan karrikirik antolatuta. Irati Fernandez, Eneko Gorri eta Xan Airek egingo dute aurkezpena. Bestetik, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:40 gutxira, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean Eguzkilore izeneko mitologia eta jazz ikuskizuna egongo da. Eguzkilore euskarazko ikuskizunean Xabi Olkozek konposatutako musika entzunen dugu, proiekzioekin eta narrazioekin batera. Musikariek magiaz beteriko munduan barneratuko gaituzte, gure kultur sustraiei lotzeko eta jazz musikaren bidez euskal mitologia zahar aberatsa ezagutzeko. Larunbatean, alde batetik, Eguesirbarko euskararen eguna ospatuko da Badostainen. Tortilla eta bideo lehiaketa, gazteentzako herri kirolak, buztina eta talo tailerrak, helduentzako umorezko bakarrizketa eta kontzertuak antolatu dituzte Badostainen Eguesirbarko euskararen eguna ospatzeko. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11:00 12:40 arte, arte laborategia familiartean lantegia egongo da. Familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzean, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Larunbatean baita ere euskal mitologia jira eta bira. Sorgina txirulina izeneko ipuin kontaketa egongo da Juslarrotxako Zibiboxean 12:00 1:00 arte. Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 ekimenaren baitan. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik 1, 2, 3 entzun. Ipuin saio musikatu honetan euskal kulturako pertsonaiak agertzen dira, Mari, Lamiak eta bar. Horietaz gain, sorgina txirulinak asmatutako beste batzuk ere. Istorio magiko hori ez gozatzeko prest? Gainera, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean baita ere, Txirristi-mirristi izeneko ikuskizun anitza prestatu dute Juslarrotxako Zibiboxean arratsaldeko 7:00 8:00 arte. Hitzaren akelarre honetan munduko hainbat sorginen istorioak ezagutuko ditu publikoak. Emakume askeak, boteretsuak eta apartak izango dira protagonistak. Mitoak asmatutakoak edo benetakoak. Hori nork jakin, egia ote, kontalaritza zuzeneko musika eta gertutasuna hirukote. Berotu belarriak eta prestatu. Igandean, Ruper Ordorikaren kontzertua egongo da Baluarten. Bakarka bi lana aurkezteko kontzertua egingo du Ruper Ordorikak Baluarten, karrikirik antolatuta. Igandearekin, arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten.
Diario de Noticiasen argazki nagusian, Julia Guerra, espainoleko kapitaina, igoera ospatzen ari da, bere ondoan Maite Balero eraisten den bitartean. Titularrean osasuna ohorez erori da. Emakumezkoen taldeak igoera galdu du, espainolek joaneko gola irauli ondoren. Titular nagusian, Erripagainako herritarrek bozkatuko dute Iruñean integratzen diren jakiteko. Burlata, Uharte eta Eguesibarreko udalek zatiketari amaiera emateko prozedura adostu dute. Ezkerreko berrietan alde batetik erizaintza arriskuko lanbidea. Beste alde batetik Nafarroak gidatzen du unibertsitateko errendimendua estatuan. Horikoloreko berrietan batetik aurtengo Flamenco on Fire edizioa dantzari eskainia izango da. Bestetik kartel erlaxatu bat tuterako festetarako. Eskuineko berrietan alde batetik 1,5 milioi gehiago auto elektrikoa erosteko laguntzetan. Beste alde batetik Foru Parlamentuak Israeli eskatzen dio Gazako genozidioa amaitzea. Azkenik, Orkoienek milioi bateko aldaketak onartu ditu esku hartze figurarik gabe. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako haurren eta gazteen osasun mentaleko sareak 5.000 adingabe hartatzen ditu. Lehen normaltzat jotzen ziren prozesuak medikatzeko joeraz ohartarazi dute. Argazki nagusian, Elena Baleg jokalaria lurrean lur jota espainolen aurkako partidaren ostean. Emakumezkoen osasuna maila gorenera igo gabe geratu da espainolen aurkako partida kaskar baten ostean. Eskuineko berrian, absentismoa larriagotu eginda. 1,5 milioi espainiarrek ez dute urtean egun bakar batean ere lan egiten. Goiko bi berrietan, batean 1,5 milioi gehiago auto elektrikoari laguntzeko. Bestean, Audi Q8 e-tron urteko autoa Nafarroan. Gara egunkariaren titular nagusian, Parisko auzitegiak kondena ezarri zuen, baina ez zuen zigortu Lusoren ekintza. Aretoak erruduntzat jotzen ditu Txetx Etxeberri eta Beatriz Molle Aran bakearen artisauak. Etaren armagabetzearen alde jardun zutenak, baina ez die zigorrik ezartzen. Eragile politiko eta sozialek epaitza agurtzen dute. Argazki nagusian, emakumeen osasuneko bi jokalari lurrean botata. Titularrean, Mazazo osasunarentzat, igoera ez duelako lortu. Erdiko berrietan, alde batetik, Junkerasek erkeko presidentetza utzi du, PSCek eta Juntsek tentatuta. Bestetik, Israelen zigorgabetasunak Gaza suntsitzea ahalbidetzen duela salatu du Hego Afrikak. Goiko berrian, Iraitz Mateoren kronika dugu, kulturartekotasuna eta euskara lotzen tituluarekin. Beheko berrietan, batetik, Andre Silvaren gol goiztiar batek Europar postua bermatzen du 5. denboraldiaz jarraian. Bestetik, Errealeko kapitaina den Nerea Eizagirreren hitzetan, zenbat eta gehiago begiratu Barsari orduan eta txikiago egingo gara. Bukatzeko, zinemagilea den Montxo Armendarizen hitzetan, Tasio benetako heroia izan zen, berak uste zuena bakarrik eginez bizi izan zen. Berriaren titular nagusian, Parisko zigor auzitegiak erruduntzat joditu bakegileak, baina ez ditu zigortu. Txetx Etxeberriri eta Beatriz Molleri egotzi die helburu terroristak zituen erakunde batekin harremanetan armak garraiatzea, baina aintzat hartu du armagabetzea zela xedea. Etxeberriren hitzetan, egindakoa berriz egingo genuke, inolako zalantzarik gabe. Argazki nagusian, atzo hasi ziren udaletako euskara zerbitzuen udaltop topaketak, Lasarte Horian. Titularrean euskara harrerarako bide. Migratzaileek eta euskaldunen arteko erlazio ez jardun dute udaltopen. Beheko titularrean, Juliazpiko hizkuntza eskakizunen auziko helegitea atzera bota dute Madrilen. Espainiako auzitegi gorenaren ustez, Gipuzkoako Aldundiaren fundazioak ez du behar adina arrazoitu errekurtsoa. EAEko auzitegi nagusiak 34 lanpostuetan euskara eskatzeko irizpideen kontra eman zuen epaia. Goiko berrian, hitz zentroko ikertzailea den Itziar Aldaberen hitzetan, euskaraz egiten dugun hori guztia erabil daiteke ChatGPT garatzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik, iaz Donostien egindako 15 eraso LGTBI fobikoen berri eman dute.
Beste alde batetik, osasunak beste aukera bat galdu du lehen mailara igotzeko. Jarraian, Junkerasek ez dio uko egin Erkeren buruzagitzara itzultzeko aukerari. Azkenik, Frantziak 1000 polizia eta jendarme bidali ditu Kaledonia berrira, protestei buru egitera. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, labainkada latza. Emakumezkoen osasunak 3 bat galdu zuen atzo espainolen aurka, Dani Jarke kirol hirian. Lehen mailara igotzeko finaleko itzulerako partiduan. 6. urtez jarraian taldea igoeraren atarian geratu da. Eskuineko berrietan batetik Patxiku Irisarriren hitzetan nekazaritza eta abeltzaintzaren historiaren errepasoa eginen dugu gaur. Korralizak Nafarroako nekazaritza eta abeltzaintzaren historia izeneko hitzaldia antolatu dute ENHE sindikatuak, Arrano elkarteak eta Nafarroako Aratxe izandapenak. 6:30 izanen da Kaldereria kaleko erabilera anitzeko aretoan. Beste alde batetik, Amaia Razkinen hitzetan lehentasuna eman diezaiola Iruñeko udalak haur eskola euskaraz eskaintzeari. Euskaraz bizitzeko nahiaz eta beharraz ohartarazi zuen atzo kalean Iruñeko euskalgintzako kideek. Sortzen IKAek administrazioan euskaraz Esteila, Ela eta Labek osatzen dute. Euskarak bizi duen egoerarekin kezkatuta daude, bereziki haurreskoletako egoerarekin. Une hauetan, haurreskola bakarrak du euskarazko murgiltze eredua, ohartarazi du Amaia Razkin euskalgintzako kideak. Iruñeko udalari eskatu diote lehentasuna eman diezaiola euskarazko haur eskolen auziari eta auzo guztietan euskarazko lerroa ezar dezala. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Maite Lasarterekin gaude Aslanatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, pasaden asteburuan Latxa arrazako aharien enkantea ospatu zen, ezta? Bai, hori da. Bai. Eta non izan zen, eta zertan datza hau? Beno, 3. aldia da ahari genomikoen enkantea ospatzen dugula Nafarroan, eta Larrango Bailaran izan da 3 urteetan, lehenengo urtean Gorritin izan zen, 2. Arruitzen eta 3. ere Gorritin, eta beti San Isidro inguruan, ez? Aurten maiatzaren 12an. Eta zergatik hasi zen hau egiten, edo zergatik ospatzen da? Beno, gu Latxaren hobekuntza programa mailan duela 3 urte implementatu genuen orain berrikuntza bat, ebaluaketak egiterakoan, orain ebaluaketa genomikoak egiten ditugu, hau da, animaliak ze balore genetikoa duten orain arte, duela 3 urte arte erabiltzen genuen informazioa zen ahari hoien familia edo genealogiaren ezagutza, eta baita beraien datu produktiboak. Metodologia berrikuntza honekin implementatzen da ere ADN-ko informazioa. ADN-aren 50.000 puntu aztertzen dira, eta hor ze geneak dauden ikusiz, informazio hori ere ebaluaketan erabiltzen da, eta orduan horrek prezisio handiagoan ematen digu hortan. Hau zertan itzultzen da, guk 4-5 hilabeteko ahariko horiek jakin dezakugula, prezisio handiagorekin onak edo txarrak diren gure hobekuntza programarako. Eta horrek baliatzen digu, enkante mota hau egitea. 5 hilabeteko arkumeak salgai jarri ditzazkegu eta hartzaileei ziurtasuna ematen diegu ahari horiek benetan onak direla esnearako. Beraz, Aslanaren lana da ahari hauen ADN-a hobetzea edo? Aslanaren guk 30 urte daramagu gure hobekuntza programan, ez? Orduan egiten duguna da arrazaren hobekuntza programa kudeatu. Eta, hasieran esne kantitatea hobetzen genuen, gero esne kalitatea ere implementatu genuen, eta errapen morfologia, eta gure lana da artaldeetara joan, ardi hoberen non dauden identifikatu, ardi horiei esne kontrola egin, jakiteko bakoitzak zerreko izten duen, eta ardi horiek umetzen direnean, eta arkume egokiak baldin badituzte morfologia aldetik,
aukeratu, bai enkanterako edo baita inseminazio zentrutara eramateko, gero hortik hobetzen jarraitzeko. Eta Modu simple batean horrela esan genezake. Eta nola egiten da elkantea? Osea, egun horretan konkretuki? Bueno, enkantea irekia da, ze gure helburua da latxaren hobekuntza edozein hartzaileen eskura egotea. Orduan, aurretik enkantea parte hartu nahi duten hartzaileak enkanteko tarjeta lortu behar dute, eta, enkantearen momentua iristen denean, irteerako prezio bat dago, eta hortik aurrera, gehien ordaintzen duenak, puja horretan, berarentzat izango da arkumea. Ari genomikoak 5 hilabetekoak ariko horiek 220 eurotan atera ziren, eta gero urte terdikoak ere bagenituen, eta horiek 300 eurotan. Eta hortik, gora. Eta zenbat zeuden? Eta, nola joan zen? 17 ari genituen, horietatik 8 ziren mutur beltzekoak eta 9 mutur gorrikoak, ze gure hobekuntza programan ere Nafarroan 2 barietate hauekin lan egiten dugu, eta latxa mailan badago beste barietate bat, Euskadiko latxa mutur beltza ere bai, baina horren enkantea Arkauten egin zen aurreko asteburuan. Orduan enkante honetan 2 barietate horietatik zeuden. Eta zerk egiten du berezi latxa arraza hau? Latxa arraza guk orain egin berri dugun ferirako estan bat bezala esaten genuen hemengoa eta gurea da. Horrek zer esan nahi du? Hemengo horrek esan nahi du gure baldintzetara eta gure klimatologia eta gure inguru girora oso egokitua dagoen arraza bat dela, milaka urte daramazki hemen, beraz, sortu diren aldaketa guztiei egokitua dago, eta gaur egun hemen ekoizteko latxa arrazako bezain adaptatua edo bezain egokitua ez dago, eta ere esaten du genuen gurea dela. Eta horrek zer egina dauka, guk ez badugu hobetzen, guk ez badugu mantentzen, galdu egingo dela, ze ez dago mundu mailan beste inun gure arraza bezalakoa, ez? Orduan latxaren berezitasuna nire ustez hori da, gurea dela eta hemengoa dela. Eta ere, enkante honen helburuetako bat, arraza hori sustatzea edo izango litzateke? Noski, guk ikusten duguna da, latxa arraza bezala, zenbait taldeetan edo askotan ez da jaisten, baina aktibitate ekonomiko bezala, guretzat bai garrantzitsua dela aktibitate hori mantentzea, ez? Eta horretarako dudigabe, latxaren hobekuntza oso garrantzitsua izan da, azkeneko 30 urteetan, bultzada handia eman zaio, eta horrek baliatu izan du, famili bat, edo bi anai arreba, edo 3 pertsonen arteko elkarte bat osatzea eta hortaz bizitzea, ez? Orduan bai, gure helburua da, latxa bultzatzea eta aktibitate ekonomiko bezala ere baliogarria izan dadila landa garapenean irauteko eta aldi berean kalitatezko produktuak ekoizteko. Eta elkantea mendialdeko azoka ibiltariarekin batera ospatu zen, ezta? Hori da, mendialdean badago azoka ibiltari bat, eta Larraungo udaletxean asteburu, enkantea proposatu genuenean udaletxeari, hasieratik ikusi zen, oso ongi komplementatzen zela azoka ibiltari batekin, ez? Azkenean, biak dira lehenengo sektorea, bat, ekoizpen edo animalien lehenengo zutabea, baina gero transformazioa ere hor dago, ez? Orduan, oso egun polita da, alde batetik animaliak daude, gaur egungo ganaderitza ikusi daiteke, nekazaritza, gaur egungo ariak, gaur egungo hartzaiak, genetika, datuak, eta aldi berean produktuak ere bai, ez, gazta, eta beste artisau produktu batzuk ere bai, noski. Eta ze ekitaldi zeuden egun horretan? Barkatu? Ze ekitaldi zeuden prestatuak? Hori zen enkantea, arien erakusketa, enkantea, arien salmenta eta gero merkatua. Hori zen egitaraua, goiz oso bateko egitaraua zen. Eta gorritikoaz aparte, gero ere beste azoka batzuk prestatuak daude, ezta? Azoka ibiltaria, bai, izenak esaten duen bezala, ibiltaria da orduan mendialdean, azoka ezberdinak antolatzen dira, baina hau Zedernagar Alurrek antolatzen du.
eta uste dut udaletxe bakoitzean beste aktibitate batzuekin batera egiten dituela, bai. Eta, bueno, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Bueno, hori, gure ustez, gaur egungo hobekuntza programa eta gaur egungo latxa zer den erakusteko modu bat dela, gaur egungo hartzaileak eta gaur egungo ariak nolakoak diren, eta aldi berean ari onak erosteko aukera bat dela. Eta edozein publikorako, oso ekitaldi polita da ikustea hori dena. Bueno, Maite, mil esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, bueno, enkantea hau aurkezteagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Gaur, ostirala, goizean ostarteak izango ditugu. Eguerdi aldera hodeiak ugaritu egingo dira eta zerua oso hodeitsu geratuko da. Arratsaldean zaparrada batzuk botako ditu eta baliteke trumoi ekaitzak izatea. Zaparrada trumoitsuak egoteko probabilitatea handiagoa izango da barnealdean, kostaldean baino. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da. Egunaren hasieran hegoaldeko ukituarekin. Arratsaldean haizea iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Temperaturan ia ez da izango aldaketarik. Larunbatean goizean goiz eguzkitsu egongo da tarte batzuetan, baina orduak pasa ahala lainotzera egingo du. Arratsaldean zaparrada batzuk botako ditu eta baliteke noizean behin trumoitsuak izatea. Goizean goiz haizeak hego ukitua izango du. Arratsaldean iparraldera egingo du. Temperaturan aldaketa handirik ez. Minimoak pixka bat jaits daitezke eta maximoak igo, baina nabarmentzeko aldaketarik gabe. Igandean ere euriak ez digu atseden emango. Berriro ere hodei ugari izango dugu zeruan eta arratsaldean trumoi hodeiak ugaritu egingo dira. Goizean euri txikia egingo du han-hemenka, baina arratsaldean txoko guztietan bustiko du. Eta baliteke zenbait lekutan zaparrada trumoitsu handiak botatzea txingorrarekin. Horrez gain, iparraldeko haiza ibiliko da eta temperatura pixka bat jaitsi egingo da. Giro freskoa izan da. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Memoriaren eta bizikidetzaren politika publikoetan erreferentea izatea estatuan eta Europa mailan defendatu du foru gobernuak eta honen ingurukoak izango dira gaurko galderak. Begira, azken egunotan luzez hitz egiten ari gara memoria eta bizikidetzaren inguruan, eta hasteko Euskal Herria Bildurentzat memoria funtsezkoa da, baina benetazko memoria lortzeko egia eta erreparazioa funtsezkoak eta oso beharrezkoak izango dira. Biktima guztientzako. Horretatik oso urrun gaudela, uste dugu, hemen Nafarroan adibidez argi geratu delako badaude biktima batzuk errekonozimendurik gabe, badaukagu errealitate bat oso ez ezaguna eta aurrera egiteko bizikidetzan guztion artean egin beharko dugula, gure konpromiso zalantzarik gabekoa da, baina beti lan egiten jarraituko dugu biktimen guztien errekonozimendu, egia eta justiziaren bidean. Guk uste dugu azken 9 urtetan gai honen inguruan eramandako politika publikoak uste dugu benetan txalotzeko modukoak direla. Konparatu behar dugu zer egiten zen lehenago eta zer egin da azken 9 urte hauetan. Hain zuzen ere 2015-tik aurrera. Esaten dudan bezala, gure ustez benetan aipagarriak txalotzeko modukoak. Bereziki begiratu behar dugu gure ingurura, eta konparazio bat egiten badugu zer ari diren egiten beste motako komunitateak are gehiago.
edo kanpora behiratzen badugu, aipatu dugu Europa, beraz kanpora behiratzen badugu gauza bera gertatzen da. Zer gertatzen da Hungarian, zer gertatzen da Italian, eta Frantzian bertan gogoratu behar dugu, duela 2 urte, Macron presidente izateko norekin eta Marine Le Penekin lehiatu zen. Beraz, hor dago gakoa, ez da. Ez dago hain urrun halako politika, halako eskuin muturreko politikak, eta hementxe bertan, estatu mailan badugu Aragoi, Murtzia, Valentzia, Gaztela, Leon, hor eskuina gobernatzen ari da, eskuin muturrarekin, eta arlo horretan ikusten ari gara zer den gertatzen ari dena, ez da? Hain zuzen ere, aldatzen ari dira legeak, lege aitzinako legeak, memoria demokratikoaren ingurukoak, memoria historikoaren ingurukoak, eta haiek konkordiazko legeak aurkezten ari da. Horrela ditzen diete, zertarako, erabat sakonki aldatzeko lege horiek eta beste motako eraginak izateko. Hain zuzen ere, ukatzeko zer gertatu zen une honetan, estatu mailan, gerra zibilean eta ondoren zer gertatu zen, pixkatez erabat ahazteko eta beste motako politika publikoak aurrera eraman ahal izateko. Eta horrexegatik pentsatzen dugu benetan balorean jarri behar dugula hemen egiten ari garena. Eta horrexegatik esaten dugu estatu mailan aipagarria garela eta Europatik ere begiratzen gaituzte. Eta hain zuzen ere esan dugu hori duela gutxi Europa Kontseiluak begiratu zuen gure programa bat, hain zuzen ere memoria duten eskolak programa, eta, ara eraman nahi dute hemendik gutxira Danimarkara joango da gobernuko ordezkaritza bat, pixkat programa hori azaltzeko. Non dago gakoa? Gure ustez bereziki testu inguru ezberdinak izan dira, violentziaren inguruan, bizikidetzaren inguruan, eta 3 horietan lan egin dugu. Alde batetik gerra zibila eta ondorengo represioa, bigarrena terrorismoarena, etarena bereziki, eta 3. Estatu funtzionarioen eta eskuin muturreko violentzia, ezta? Polizia, Guardia Zibila, hor sartzen dira, ezta? Beraz, 3 testu inguru ezberdinak, eta guztietan biktimak izan dira, eta biktima guztiak, pentsatzen dugu egia, justizia eta erreparazioa merezi dutela, eta hildo horretatik lan egin du azken 9 urtetan. Eta arlo ezberdinetan, adibidez, hori hezkuntza arloan, halako aipatu dut programa bat, baina badaude beste batzuk, eskutik, adibidez, badago bakea eta bizikitzaren aldeko eskolak programa ere, eta programa horietan milaka ikaslek parte hartzen dute eta guretzat oso garrantzitsuak izan dira, eta izaten jarraituko dira. Beraz, jarri dugu azken 9 urteetan politika publikoak memoria eta bizikitzaren aldeko lehen planoan, eta hor lan egin dugu, eta horretan jarraitzen dugu lan egiten, pentsatzen genuen bezala, eta ez beste toki batzutan gertatzen ari den bezala, atzeraka joaten ari direlako. Hamarkada askotan, Nafarroan hainbat nafarrek jasan zituzten indarkeria politikoak. 36ko eta frankismoko biktimak, etaren biktimak, eskuinaren muturraren biktimak eta funtzionario publikoaren biktimak. Horientzat guztientzat lanean jarraitu behar da bizikidetza eraikiko duten akordio politikoak sustatzeko, konfrontazioa gaindituko dutenak eta beti ere interbide politikoa bilatuz. Orduan guretzat, Kontigo Zurekin koalizioarentzat, balorazio positiboa egiten dugu mozio hauen inguruan, eta guretzat garrantzitsua da aurrera egitea gai hauetan. Bai, hildo honetan esan behar dugu eta onartu behar dugu aurrera pausoak egon direla, lan handia egin dela esate baterako errekonozimendurako batzordeak
azken asteotan egin berri ditu 12 aitortza, onartu behar dugu garrantzitsua dela eta aurrera pausoa dela. Baina hau, hasiera besterik ez izan behar dela uste dugu. Bide honetan lan egiten jarraitu beharko dugu, ausardiarekin, eta esan bezala, biktima guztientzako. Gobernuak aipatu zuen, guk aipatu esan genion gobernuari bagoazela oso berandu. Eta berak onartu zuen, berandu goazela, baina beraren iritzian, berandu goaz biktima guztiekin. Guk ez dugu uste horrela denik. Badaude biktima zehatz batzuk, esan bezala, errekonozimendu gabe, luzez ahastuta geratu direla eta esan bezala. Orain, egiten ari den lana, hasiera izan behar da lan egiten jarraitzeko. Bueno, kritikak biktimen aldetik baldin badatoz ulergarriak izan daitezke. Zu biktima bat baldin bazara, beti nahi duzu gauzak ahalik eta lasterren egitea, ezta? Berdin zaitzen motakoa biktima zaren, nondik zatozen zein izan den jatorria, baina biktima bazara, logikoki beti nahi duzun gobernuaren aldetik, instituzioen aldetik, ahalik eta lasterren erantzun bat, ezta? Eta alde horretatik agian uler daitezke egindako kritikak. Dena den gogoratu behar dugu, lehenago aipatu dut, gu ailegatu ginen gobernura 2015ean eta nik uste dut aldaketa oso importantea eta sakona izan dela arlo guzti horietan, ezta? Biktima guztiak errekonozitzeko, beraz alde horretatik nik uste dut esan dudan bezala aldaketa oso sakona izan dela eta azpimarratzeko modukoa. Gogoratu behar dugu 2015ean bertan gobernura ailegatu bezain laster prestatu genuen funtzionario publikoen bortizkeriaren kontrako legea. Haiek eta eskuin muturreko bortizkeriaren kontrako legea. Zerretatu zen, Rajoyren gobernuak elegitea jarri zuela eta konstituzionalak bertan bera utzi zuela. Beste lege proiektu bat aurkeztu zen 2019an, jarri ziren elegiteak bai alderdi batzuen aldetik, Ciudadanos eta Alderdi Popularrak jarri zuten hainbat elegite, baina zorionez kasu honetan ez zuten aurrera jarraitu eta beraz legea aurrera ateratzen. Eta beraz, 19koa legea baldin bada, lehenengoa, 15koa eta bigarrena 19koa, esan nik uste dut gauzak, ahalik eta lasterren egin dira, eman genion izugarrizko garrantzia gai horri eta horretan lan egin dugu. Beraz, esan dudan bezala, bai kritika biktimen aldetik ulergarriak dira, baina beti gauzak ahalik eta lasterren nahi dutelako, ezta. Baina, kasu honetan, lege horren barnean sortzen zen, jasotzen zen, errekonozimendu batzordea sortu zen, eta zorionez, une honetan ja lehenengo 12 kasuak onartuak izan dira, eta baituzte 60 bat aztertzen une honetan. Beraz, lan egiten ari dira, jotake, nire ustez, gure ustez ongi, bide honetik, eta horrexegatik, baitugu lehenengo amaitzak. Eta esaten duen bezala biktimen aldetik kritikak, onurgarriak eta ulergarriak dira. Beste alderdi politikoen kritika, kasu batzutan, guk behintzat ez dugu lertzen, are gehiago Madrilen bertako lege edo memoria demokratikoaren legea onartu baduzu, eta lege horretan bakarrik onartzen dira guda zibiletik konstituzioaraino urte horietan gertatutakoa onartzen dira. Beraz oso murritzailea da hori eta kasu batzutan lege horren alde bozkatu zuten. Beraz, ez da ulertzeko modukoa, esan egon zera, hemengo legea kritikatzea, berandu ailegatu dela ez dakit zer, eta bertakoa onartzea batere kritikari gabe, esan egon zera, bertakoa askoz murritzaileagoa denean, ez da. Nafarroko gobernuaren erantzuna da, 2015tik gobernu hau
biktima guztientzat errekonozimendu berbera egiten ari duela, ez? Bai, 1996ko estatu kolpearen eta diktaduraren frankistaren biktimei, etaren biktimei, eta motivazio politikoaren biktimei ere. Esaten du, orain dela gutxi, azken talde hori sartu dela biktimen kopuru horretan, ez? Eta hori aurrepausoak direla, pixka bat biktima guztien justizia eta erreparazioaren alde lanean egiteko, ez? Ana Oio kontseilariak Nafarroako gobernuak gai hauen inguruan egin dituen hainbat ekintzak aipatu zituen osoko bilkuran. Batez, adibidez, biktimei laguntzeko bulego bat irekitzea, bestalde batetik indarkeria horien biktimei errekonozimendu publikoa egiteko ekitaldiak, eta azkenik sentsibilizazio jardunaldiak egin dituztela, ez? Eta, sailburuak aipatu zuen politika publikoak egia, justizia eta erreparazioa aitortzea eta zabaltzea laguntza balutela egiteko. Parlamentu honetan eta beste instituzio batzuetan beti egon dira oztopo handiak eskuinaren aldetik, baina nik uste dut bizikidetza guztion artean eraikitzea dagokigula, aniztasunatik, ideia ezberdinetatik, errespetuarekin, eta zoritzarrez, Nafarroako Parlamentuan, oraintxe bertan, badago indar politiko bat, edo badaude indar politiko batzuek, ez dutela ez da onartzen, ez da errespetatzen, ez da babesten, biktima batzuen eskubideak eta biktima batzuen errekonozimendua. Beste aldetik eta zorionez hemen Nafarroako Parlamentuan egon badago beste gehiengo bat elkarrekin lan egiteko, eta esan bezala aniztasunatik ez dela batere erraza izango, baina Euskal Herria Bilduren konpromisoa bizikidetzarekin, elkarbizitzarekin erabatekoa da. Demostratu dugu, ez bakarrik hitzekin, lanarekin demostratu dugu, diskrezioz lan egiten ari gara, fokoen kanpoan, mediatiko munduan, kanpoan uste dugu horrela lan egin behar dela, seriotasunarekin eta responsabilitatearekin, ardurarekin. Gerora begiratu nahi baldin badugu ezin dugu lehen aldia ahaztu, eta horretarako uste dut oinarri sendoak jarri behar dira. Horrezegatik lan egiten ari gara, lan egiten ari garen moduan, ez da. Horrezegatik hiru testu inguru ezberdinak, biolentziaren inguruan, bakoitza bere tokian, nahaztu gabe, biktima guztiak eta biktima guztiak merezi dute egia, justizia eta erreparazioa. Hori ongi egiten bada, guk uste dugu gizarte demokratiko oso sendoa eraikitzen ari garela gerorako. Horretan oinarritu behar gara gerora begiratzeko, eta hori da behintzat gure asmoa arlo guzti hauetan lan egiten ari garenean. Uste dugu pedagogia handia egin behar dela gai honi buruz, ez? Eta lan asko egin behar dela lehen aipatutako biktima guztien oroimena ahaztuta izan ez dadin. Biktimei eta haien zenidei egindako kaltea ordaintzeaz ari garenean, ez? Ezinbestekoa iruditzen zaigu, adibidez, borreroek goraipatzen dituzten monumentuak edo ekitaldiak, ez? Indargabean egotea, ez? Adibidez, zehazki, 36ko estatu kolpearen eta frankismoaren biktimentzat uste dugu negozia ezina dela erorien monumentua eraistea. Orain dago, pixkat saltxan, ez? Esanahi aldatzea, ez? Erorien monumentuaren esanahi aldatzea hori, baina, gure ustez, Kontigo Zurekin koalizioaren ustez, ezinezkoa da hori egitea. Alemanian asko hitz egin dietzagukete, ez? Espazioen eta lekuen esanahi aldatzeari buruz, eta askotan, edo gehienetan, gizarteari eta herrialdeari berari ekarri dioten trampari buruz, ez?
gure ustez gauza batzuei ezin zaie esan nahi aldatu. Eta haien existentzia ez du zentzurik gurea bezalako gizarte batean, ez? Eta Iruñean, esan dugun moduan, badugu horietako kasu bat, da erorien monumentua edo eraikina, ez? Eta gure ustez, oroimenaren alde edo askatasun ideologikaren alde lan egiteko, garai batean, horien kontra jotzen dutela, ez? Orduan, gure ustez, ezinbestekoa da legealdi honetan eroriaren monumentua eraistea, pixkat biktime horien memoria erreparatzeko. Gai libre aste honetan izan behar da berriz ere Palestina. Uste dut ez dugula inoiz ahaztu behar Palestinan gertatzen ari dena egoera jasan ezina da. Aste honetan osoko bilkuran Euskal Herria Bilduk eramango du mozio bat eztabaidatzeko eta bozkatzeko, esan bezala Palestinan azken 7 hilabeteetan 34.000 lagun baino gehiago hil ditu Israelek, 10.000 lagun baino gehiago daude hondakinen azpian, milaka palestinar desagertuta daude, genozidioa gertatzen ari da Palestinan, eta mozio honekin eztabaida ekarri nahi dugu parlamentu honetara, adosten dugun jarrera tinko bat Palestinarekiko elkartasuna adierazteko, Israeli eskatzen nazioarteko zuzenbidea errespetatzeko, gero adierazi nahi dugu ere gure babesa eta elkartasuna garatzen ari diren olatu solidarioei, ikasle munduan ikusten ari gara zenolako mugimendu politak eta solidarioak dauden. Beste aldetik hemen Nafarroan badaukagu erakunde bat, plataforma anitza Jala Nafarroa deitzen dela, gure babesa adierazteko ere, UNRWAko langilei ere, nazioarteko langilei gure babesa eskatzen, suetena eskatzen ere, Palestinako estatua errekonozimendua adierazten eta batez ere genozidioa salatzeko. Espero dugu alde edo aurrera ateratzea mozio hau, uste dugulako funtsezkoa dela batez ere egun hauetan. Normalean egiten dudan bezala, datorren osoko bilkuran, datorren ostegunean egingo dugun osoko bilkuran hemen parlamentuan, mozio bat aurkeztuko dugu, kirol egokituari buruzko Nafarroko gobernua web informatibo bat sortu dezala. Horretan karentzia edo gabezi asko daude arlo horretan, eta orain arte hitz egin dugu lehenengo galderetan berdintasunaren inguruan, beraz berdintasun osoa lortu nahi baldin badugu gure arlo guztietan, kasu honetan kirola edukitua ere importantea da, garrantzitsua da, eta horrezeatik arlo horretan ere lan egin behar dugu. Pasaren astean, Nafarroko gobernuko eta parlamentuko eta Nafarroko udal eta kontsejuen federazioko kide batzuk Batindufeko Saharar errefuxiatu kanpaldietara joan ziren, ez? Nafarroko parlamentuko ordezkari gisa, Unai Ugalde presidenteaz gain, Saharako bakea eta askatasun taldearen koordinatzailea, Carlos Guzmán, Contigo Navarra, zurekin Nafarroa taldeko parlamentaria, eta bozeramailea ere, joan zen, ez? Talde horrekin. Bertan, aste bat egon dira bertan, eta bisita horretan, bidai horretan, Frente Polisarioko ordezkariekin, Ilargi Erdigorriko ordezkariekin, presoen eta desagertuen zenideen elkartearekin, hainbat talde politikoarekin ere besteak beste partekatu ahal izan dituzte espazioak eztabaidak egiteko, beraien iritzia jasotzeko eta beraien kezkak eta abar jasotzeko.
Bizita ofiziala maiatzaren 9 amaitu zuen, eta Brahim Gali Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoko presidentearekin izandako elkarrizketarekin amaitu zuen. Carlos Guzmanek Saharar kausari babes politikoa erarazi zion eta gure eskuz dagoen gauza guztiak egiteko promesa egin zuen bertan. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.